Maider Zabalegi, 1976, Oiartzun, Gipuzkoa. 14 urtetatik aritu da Euskal Herriko plazetan kantuan. Panderoa hartuta eta Alaiz Zeietxearen trikitiaren laguntzaz, gerora Euskal Herriko bikote ezagunenetakoa bihurtuko zen. Honek trikitisa txapelketetan ekin zion bere bideari. Fandango harinarin porrusalda eta abarren tradizioa mamitu zuten arren kanpoko musikaren joerak ere jaso zituzten. Amets bat izan zuten, baita bete ere. Trikitisa eta pop nasketa arekin 2 maketa grabatu zituzten 80ko hamarkadako lehen erdian, baina bigarrenean iritsiko zen euren fama eta arrakasta. 87an bikotearen izena zeraman lehen albuma argitaratu zuten, Alaitz eta Maider. Diskorretan aurki daitezke gaur egun ia ereserki diren amets bat eta txanpon baten truke. Plazarik plaza ia atxedenik hartu gabe zebiltzan bitartean beste 2 disko kaleratu zituzten. Inshala 89an eta Auskalo 2002an. 15 urteko ibilbide oparoa 2004ko abenduaren 18an amaitu zuten, bikote gisa kantatzeari utzi zioten euren jaioterrian egindako zuzeneko emanaldi batekin. Maider Zabalegik hamarkada batez hartu zuen atxeden, musikaren mundutik behintzat. Zertan aritu zen gaur kontatuko digu bigarren kafean, izan ere 2017an itzuli zen bere bakarkako musika proiektuarekin. Zuei kaleratu zuen Dani Benegas ekoizle lanetan izan zuelarik. Trikitisa letxoa bai, baina pop doinuetan guztiz murgilduta. Han agertu zen Gorka Urra gitarjole eta lutierra. 100 metrora biziarren ez zuten elkar ezagutzen. Zabalegi eta Urrak erriz konektatu zuten eta hurbil hartolarekin batera egin dituzte 2019an Maiderrek kaleratu duen Bidean diskoaren konponketa musikalak. Urra bera izan du ekoizle eta gaur gure akustikoen tartea fisikoki estrenatzeko bide lagun. Ongi etorri bigarren kafera, Maider Zabalegi eta Gorka Urra. Bueno, agurtuko ditugu, ez etxarri. Kosta zaigu hemen esprinean euren froga akustiko txoa egin, mailan eseri, baina... Nik saio osoa izango dela, hola... Ez esan sekretuak. Hau, kameren eta mikrofonen atzean gertatzen diren hauek. Bueno, kasu honetan aurrean, gertatzen diren gauzak dira. Mundu guztiak ikusi duze pasatu da. Behar, bitu ze lasai gauden orain. Eserita denak mai baten bueltan. Irribarrez. Bueno, nik oraindik nahi konfirmatu entzuten diegula. Maider, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta Gorka, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Oh, yeah! Hortxe dazkagu. Biak, beraz, bagoaz, saioan aurrera egiten arazo guztiak gaindituta. Zer modu zaudete, Maider, Gorka? Ondo egia da, esprina izan dela, Hementxe pasagea, ja? Ikusten zintuztegun, entzuleo jakin dezazuen, hemen Tolosan badaukagu bi ate, alde kale banatara ematen duten bi ate, eta ikusten dugu, eta kristalerak dira, eta ikusten dugu jendea pasatzen. Eta hemen ari ginen Ainhoa Marzolekin, eta ikusten genituen Gorka eta Maider, alde batera eta bestera, eta alde batera eta bestera, eta esan nahi genien, hemen da! Egia esan oso xelebre izan zertik, ni bapatean mezua jaso dut. Atzea! Eta galditxun da? Barkatu? Ez, jarri dut, pasatzeat, Atzera. Atzera. Atzera, wow. Nundik haidia behira. Hoi da, ez? Gaur egun, edo nondik ikusten gaituzte, ez da erlajatzeko modukoa. Balkoitako oso modan da, orduan. Bai, egia da, vigilanteren batek botako zizuen. Gorka, zu ondo zaude, o? Primeran, bai esan, ondo, bai. Isilik etorri da, kotxean kriston txapa emango zizuen Maider, eta gero. Bakizu, uste manobitzeiten gero igual. Isiltzen naiz, bazpa. Gero igual, zer? Batzutan espatrapoak ekartzen txugu, nigok ezautzen du pixka asten danian hitz egiten. Zoritxarrez. Arrate, gaur renteatuko, A ver, cuenta. Ui. Ez. Lotxagabe jartzen zarete? Gorkak badu olako izketan baditu olako etorrera nahiko txukunak, badu etorria eta batzutan txiste majoak iten ditu. Etorriak eta bestea juten dira, ez? Bai, batzutan. Gustatzen zaizkigu horiek, ez?
Bigarren kafean Bai. zaleak gara. Konturatzen ez, gitarristen, osea, gitarra jotzeaz gain, gitarristek badaukatela beste... Badaukazuela. Pedrada bat. Bueno, bai, baina Badaukazuela. kasu honetan ez de gitarra jo behar, orduan... Hirugarren bertsonan itzitu dut. Badutela, Esatu dute olakoak, ez? esaten dute, komentatzen da. Bai, ni xilik nahi mantendu gehiagi sakondu baino. Hor, airean utziko. Poliki, ze gero galdetuko dizugu Gorkaren inguruan ere, eta Gorkari zuri inguruan akaso, eta baina, ezertan hasi aurretik, gure sarrera hortan etxarri epatu dugu, ez? Iraganari pixkat heldu diogu, gaur Maider zabalegitaz hitz egin nahi dugu, baina Maiderrek oraindik ere badu, ez? Berarekin iragan hartatik asko, Maider. Noski, ni beti esateut ez, eta pentsatzen dut azken finean, iraganak denungan dauka orain honetan garrantzia ez? Bueno, denak gea, gaur gean, garai batean izan gean horrengatik. Orduan bai, noski bai, ez ni oso gaztetan dikan hasi nintzen alaitzekin, musikan munduan, orduan bai. Oandikan egia da, adibez gaur bidali diate, balaitz eta bilen amets batekin induten olako zirriburro bat oso politia, eta bai, egia da ikusten nahi nintzen, eta esaten nuen, amaola nostalgi puntu horrekin, ze garai politiak. Baina urrun sentitzen duzu ibilbide hori? Esan nahi dut, urrun ez dakit orain beste Maider bat sentitzen zara? Bai, dudik gabe. Nik uste dut azkenean denbora denontzat pasatzen dela, bueno, nik nire kasuan honeako uste dut, azken fini guzti hortatik ikasi nun pila bat, eta bai, egia da ikusten dudala oso urrun bezala garaiaiek. Gorka Baina, kariño handiakin. Batetan esaten diote teknikariek Maiderri mikrora hurbiltzeko kontzertuetan. Horregatik normalean batzutan altseten jogu, eskez eristen. Altura zondo dokazu Maidero, ajustatuko dugu pixka. Alturan dago, perfecto. Normalki, aulkitan eseitzen zenean dena tamainan gelditzen zait. Bai, Bueno, hortaz aidea esango izuet zein dan arrazoia. Bai, mesedez. Ondo. Bueno, ez dakit zergatikan, estenatokian ditudanak, baino bai bajistan eskatita hasi eta gitarristetaraino, denak dira altuak. Inigo Barne, noski. Orduan, ez da oso altuak diala, eta ni ez naiz oso txikiak kontxeratzen, baina beraien aldian badut nolapateko tarte bat. Ordu, bueno, izan du diate mikrofonua ni estenatokira igo, eta mikroa nire burutikan metro erdi gorago jarrita topatu izan duet. Eta izaten da betiko txistia. Orduan, bueno, nire hortan zebiltzan. Saiakera iten aizian. Saiakera. Gorkak ez du bat galtzen. Eozein aukera, tzazt. Ni txintxua naiz eta bello, ez dut ez da itzein. Ja, xorro aizea hor. Batzuk zuzenian itaunte eta bestiak zeharka. Ongo gea ezagutzen. Zure iraganarekin aritu gara, Maider, baina zu oraina bizitu zalea zara, orainaren zale. Bai, mitu, hori da gauza bat, nik alaitz eta Maiderren garaira junda pixkat, alaitze gogoratzen dut, beti kontzertuak bukatu ondoren eta beti esaten ziala ez. Maider, baina, guazen parrandan gelditzea, karpe dien neska, bihar beste egun bat izango da, eta ni beti neon, ama, bihar beste kontzertu bat, aurrengo egunean beste bat, eta abotsa zaindu behar da, eta orduan, joeran un etxea juteko, eta alaitz beti, dale, karpe dien eta karpe dien. Eta egia da, behar izan du itxudala, urte mordoiska bat, bernetan hitzorren zentzua ulertzeko eta sentitzeko. Gaur egun ulertzen dut eta bai, garrantzitsua dela iruditzen zait. Eta hon egin dizu? Bai, izugarri. Izugarri, bestela usteet, pertsonak oroar joera handia dakagula bai iraganian bizitzeko, eta baita datorrenan pentsatzen eoteko ere, eta normalian horrek ez diguzten inoiz. Momentu hauek bizitzen, ez? Karga horrekin, behin karga kentzen dituzunean, ez? Bai, ez da errexal ere. Ja. Baina saiakera. Konfiantzatik, Maider, pasatze banaiz saiazu, baino parranda haietan beldur zertzinen, aguduak galtzeko edo parrandan zer? Aguduak, egia ez ditu dara inoiz galtzen, inigo. Igual aldean, txiz. Eta segun ze momentutan dagon, nire aguduak asko agudizatzen dira. Hor uzten dut hori ere. De hecho, nik behin ikusen ikun, Bea eta bere lagun bat, claro, bat abestia bino agudo gaindikan itzaiten zula, nik uste dut kompetizioetan dutela, segun zeinek itzaiten duen agudo, da zein dan jatorrago. Baina hori da entrenamendua, ordune bai. Bai. Gaitu dute olako, jatortasun kontu. Ugan esan behar dut, grabiak lantzen nahi naizela izugarri. Bai? A tope.
Santirekin ari zen? Santikin, Ai, hoxe. claro. Atzo komentatu zenun, ez? Jendea operatu iten dara, zer esan zuen. Bai, Zertarako? ahots oso agudua duen jendeak, baina oso agudua. Ez da Ez Maider. Ez gara zure ahotsazari. Askoz agudo duen jendeak. Izaleik egeio. Bai. Izaten ditula, balako autoestimarazoak, komunikazio arazoak, baina ja, oso fin, pentsatze gehiago gizonezkoetan gertatzen den zerbait dela, hotsagudekin. Nik beira, hor behin gertatu zitzaidan eskolan egon, ez duela urte asko, eta eskolara etorri zan umetxo bat, eta santzian, jozu zea Maider! Esken ere amatxok tasaten dute, bai Maider, la potxokina. Eta Oh my hor God. gelditzu zan, eta sanun oso ondo. Orduan, aurrek entzuten duten informazio hoxe da, ez? Claro. Bueno, pues, Hoxe entzuten dute aurrek. claro, Bueno, eta aurrek filtroi gabe esaten dute, entzuten duten hoxen. Oie, bai ez dakatela kargaik, ez? Ez, Zamarik. Bueno, batzuk bai, gero aipatuko ditugu, baina orokorrean aurrek ez dute Zamarik. Gorka, itxialdian zehar lanean alare jarri zarete. Maiderrek jarri zaituzte. Jarri gaitu. Obligatuk. Kantua sortu, grabatu, orkestu ere egin duzue. Nolakoa izan da prozesu hori? Nola Maiderre ditu zizuen, ez den, Gorka, bakizu zer? Erresa da, Maiderrek lehenengo gauza da piano egotia. Piano bat baldin badao, ja dena ondo. Eta gero bestia, bueno, zer sartzen bazute hortikan, ondo. Lehenengo Xantiri deitu nion, Xanti, bitu kantu badakat, eta oixen, aber pianoarekin nola gelditzu leiken, joko jazu piano hutsak. Eta pianoan gainetik abestu non, eta orduan, sanion, Gorka, Gorka, hemen solo bat. Hemendik aurrea bete lana, ez da? Bete, aber zein dezakezun horrez, da. Eta solotxo bat, eta gero urbilek azkenin baita satuzun hor lapstil bat, sopolitia. Eta hoxe, grabatu, bakitzak bere etxian, eta bere modu egin, eta gero nahastu egin genuen dena, eta YouTubera. Bueno, hori entzun dugu, egia da kantua nahiko kantu akustikoa dela, ez? Arreglo aldetik, produkzio aldetik, ez da oso kantu kargatua instrumentazio aldetik, ez? ez, Beraz, defentsa akustikoa egiteko ere, oixen, bidea erreztua duzu, Bai. bai. Beraz, asteko abestia proposa. Gaur asteko eta gure aretotxo hau estreinatzeko abestia Bai. proposa. Hala, kendu kasuak eta zoazte, Maider Zabalegi eta Gorka Urra, onartu beharra daukagu edo esan beharra daukagu, beraiek ohitura ere badutela, normalean banda osoarekin, 6 kidek osatutako taldearekin mugitzen da Maider Zabalegi proiektua, baina akustikoak ere egiten dituzte, batez ere Gorka Urra eta Hurbil Artolak lagundute ibiltzen da Maider, beraz, bidea akaso zertxo baite errazago edo izango dute gaur gurekin ere, Eta entzuten ari zenari ere argituko diogu, zu izan zarela seikote horretako parte. Tarteka tokatzen zen. Konfiantza hori eta barruko umore hori ezagutzea eta hortik zetorren. Bai, asko ezagutzen ditut. Gero, Gorka ere izan du lagun askotan teknikari lanetan, eta horre gauza asko gertatzen dira. Ea froga oso azkarra egin dugu, beraz zuek hasi lasai, eta joango gara azken ikutuak ematen. Aguduak jetxi mesedez. Ui, jetxiko dizkizut, bai. Eta efektu pixka bat ere kenduko dizut, ze reber asko daukagu. Aretoak berak ja badaka. Bai. Oendikan, baino. Bueno. Nahi zuenean. Atzeraka begirada bat, beldurraren laino ilun bat, aspaldian idatzia zuten historian nagoni, mugitzen dizkigute ariak, agurrezin esan eriak, arnasgailurik ez duen ari, nola esan egia, askatasun egarriz, lehiotikan begira, txaloen artean, egunak itzaltzen dira. Estalitako aurpegiak, zuri berdez denak jantziak, arnas estuka dagoen horri, naita ezko irriak, denbora gelditu du herriak,
ireki ditzagun begiak, legeak lege arauak arau, debekuak dirau. Askatasun egarriz, leiotik begira, txaloen artean, egunak itzaltzan dira. Txaloen... Venga, ba, ibilarazi ere egingo dizuegu, ze utzi trasteak, zatozte berriro gurekin, gero berriro joango zarete, gero berriro etorriko zarete, lasai, men kilometro batzuk egingo dituzue. Lehenengo kantu honetan, etenean keinu bat izenekoa, bueno, ba, erakutsi digute azken itxialdi honetan sortutako kantu berria. Etenean keinu bat, Maider, zein da keinua? Azkenian, ezakit ez, histori guzti honetan, bueno, nik uste denoi eman digula zer pentsatua ez. Nik uste dut izan dela nolapateko, bueno, egunerokotasunean ez, daramagun erritmo frenetikoi bapatian pum, gelditu da, baina ez da izan nahitako geldiune bat ez, azkenean, bueno, bai, behartua, inposatua, bueno, nahiz zer pentsatu izugarria eman dit. Alere, bueno, histori guzti honetatik niretzat aldeola, bueno, ikusi dudan bortitzena edo gogorrena intzaidana izan da, ez etxean egon beharra edo, bueno, pues, matxaitugunoik momentu bat ez ikusi alizate hoi, ez? Gehien bat, doluaren prozesua, ez? Nolatan gizarte bat gai izan gean, hauak itxi, denak tapatu eta jendia bakarrik hiltzen uste hoi, ez? Ba, guzti honek izango itxun ondorioak, jadai denak eukitzen, eta, bueno, ezakit, bai horretan, bai horren beste ume etxian bueno, niretzat izan da tremendo. Orduan, bueno, pues, geldialde hortan, ba, hauxe da, sortu den hoietako bat. Eta horrek, zuri, ezakite, zu inspiratu zaitu, edo sortzera bultza zaitu, ze horre sortzaileen artean, egon da ez, batzuk nolabait itzali egin ditu, eta ez die sortzeko adorerik edo indarrik eman honek, eta beste askori aldiz, ba bai. Nire kasuan izan zen kantu hori sortu, eta gelditu nintzen, baino guztiz. Gaina justu honea etortzeko, atzo hasi ginenean behira kantuak esaten nio, jolin ditut, bihatzak denak minberetuak. Ez nun gitarra jo, ez dut ikutu, ez gitarra ez pianoa. Bai, ni egia esan denetik bizitu dut, aserre handia bizitu dut ere, gorabera handiak, hola ibili naiz tio bibo baten moduan. Bai, gorra. Kantu berria iritsi da, Maider, baina ez dakit honek urrengo proiektu baten sukaldea martxan dagoela adierazten duen, edota besterik gabe joan etorriko bidaiatxoa izan den. Ba, egia da justu guzti hau gertatu aurretik, jada Gorka Hurbiltani bildua ginen, ba, ja kantu berriak aukeratu, eta ja zeintzuk sartuko genitun, eta bueno, printzipioz ideia zen, uda hontan ja martxan jartzia grabaketarekin. Baina, bueno, nik esate dut ezakit. Niretzat hau izan da geldiune bat eta indit pixka bat dena frenatzia. Bai. Beraz, agian aukeraketa horretan zeuden abesti batzuk joan egingo dira eta beste batzuk etorri, izan daiteke? Ez dakit ze jungo da eta zer etorri uste dut, momentu Aldatuko da honetan agian. ni jun naizela eta behar dudala kitka txiki bat berriro guztira itzultzeko. Bai. Geldiune bat. Igual bartzun irretira etorri, ontako. Ez dakit, irratxa jostean terapia pixat egingo dugu Maiderrekin, Hortik ere... Bai, ez? Ze ondo. Oan hartu barezu bigarren kafea abesti hoiekin eta... Hori da, zuek ezagutzen duzu bigarren kafea kontzeptua bera. Egia esan ez. Aurrea. A ber, bota. Zuk esan. Zuk. Bigarren kafea lagundu, Ez da kopuruz hartzen duzun bigarrena bakarrik. Gauzei batetik beste buelta bat ematea, beste begirada bat ematea. Askotan izan daiteke aurretik prestatuta edo pentsatuta zeneukanaren oso ezberdina. Izan daiteke ez, iraulitako zerbait. Edo erabaki bat hartu aurretik behar duzun azken... Geldiune edo oain komentatu duzun guzti hau, bat dator bigarren kafea kontzeptuarekin, ez?
diska bat daukazu, beste batzu dituzu. Baina esan duzu, Hori da. Bigarren kafia. bigarren kafia hartuko Venga. buelta batzuk emango izkiot honi. Eta agian, beste abesti bat. Agian mantendu daiteke daukazun ideia, Hori da. edo baliteke, esatea, bitu, 10 hauetatik, 3 hauei, ez diet ikusten irten bideik, o beste bi sortu ditut. Etenak beti dira positiboak. Baina eguneroko edozein momentutan, Eta nik nire lagun batek egunean etenak hartzeko eta bere buruak intxak konektatzeko esateko, bueno, hemen dago, itezun zeukan mugikorran jarrita, nolapatxekola budismoko kanpaioitako bat, eta ez dakitzen bat, tero, jotze zion, dun, eta itezun, past, bale, hemen nago. Ez nago ez geruan, ez iraganan, ez jundako ez dakinun, edo gero inberditzu dan erosketetan. Behitu. Eten hoiekonak dira bizitzan. Ze onomatopeia izango lituzke bigarren kafeak. Pentsa. Indego, Ja, kling. hori, bai. Ja, ez, momentu, geatu. Nola, grabatuta dago hori etxarri, Bigarren venga, sample. Egin kafearen berriz. hotxa edo izango litzateke. Gorka, bi hauekin egunero. Eta kejatuko zea. Kejatuko zea. Bueno, ez zaite kejatu Tolosara etorri gehala, gure... Egunero etorriko. Bitu, gaina hain gehiengoa geha, oarzo aldea ingurukoak, así que, ojo cuidado, Hau ikusita Nik igual... zaten un kategoria zehola hemen. Claro, Eta ez dekin, baina... Susmatzen zenun, ez? Hau ikusita igual izango da bihargo izean biharren kafia parranda eta gero, Lasai arren. Hasi gea. Ni pakean nengoen ba. Bueno, aipatu dugu proiektu berri hori, hor dago, urrengo disko hori martxan, ez dakit noizko, bigarren kafe hori hartu beharko du Maider Zabalegik, baina Maider, Gorkari berri utziko zenioke produkzioaren lan hori, edo... Igual, neri galetu beharko naztu behar nahi dute. Hori da. Lehenago Maiderri galdera, gero zuri. Gitarra afinatzeko da. Bai. Egia da, netzat Gorkakin lanaitea izadela zentzu hortan, azkenean produktorez berdinekin lanain izan dut, oso gaztetatik, baina uste dut, beti egin dutela nik nahi izan dudan hori, edo entzunarazi diatela nik nahi nun hori. Orduan, patin etorri da Gorka, hau txizkian eskema guztiak, eta esan hona, hau aldatu berda, hau desastre da, hau ez dakitzer. Hau da, igual gordintasunean filtroi gabe esan dizkiana gauza asko. Horrek ekarri ditu, ikasketa sakon bat, Oso politia esan du binen, esan nahi duena da... Eston bronkak, ez? Nazela un toca pelotas, mucho era, bera, Bai, Gorkak filtro gehiagirik ez dauka. Honeako eta txarreako filtrorik ez hori dauka. da. Horrek oso gauzonak badakazki ere, Bai. hausnarketako, geho baditu beste gauz batzu, adibidez, beti kontatu izan duet, estudiotikan aldein izan duet, eta azaldu izan du naiz bueltan, berriz, pijaman. Eta antxe topatu estudioko bai Gorka honekin, eta beste Gorkarekin, eta beste Gorka ere pijaman. Pentsa ze gora berak izan du itxudan. Nik uste dut ere, eta defentseko dut el diablo dezake bino, jende ez da konturatzen produktore baten lana ze suposatzen duen gainera grabatu behar dunin. Osea, musikariak pasatzen dian grabatzen dute beria eta ospete dute. Baina produktorean lana eta gainera teknikari izan da, egon behar duzu, bai ensaio guztietatik hasita, eta azken musikaria grabatzen duen arte, nasketa, prozeso gozuan, lanien. Eta gelitu gabe. Horrek badak ere... Hor jakin behar dezu ez, instrumentu bakoitzak, gero pertsone bakoitzakin nola kudeatu egoera bakoitza baita ere. Azken igual behar da olako kasutan norbait esatiko, bidea hartuko du. Noski Maiderrek daka helburu bat, nire lana da hoi interpretatzia eta musikari adiraztia, ez? Hau ingo dugu eta hola eta... Psikologiatik ere badauka ez, zuk nahi dezun hori nola... Nik ez dakat beti nahi nuken pazientzia egila da. Osa, batzutan gauzak esaten botatzen judola, eta gero esaten du, lortu nahi nun kontrakoa lortzen zu batzutan, ez? Ez da inbestetan ikuste dut pasazeneako. Ondo ulertu zarete. Ikasgai bada, Oie, esan behar non, ez? Ikasten zoazen prozesu badala. Bilakatzen familia bat, eta askotan...
ezagutzen zea, bueno, izugarri, konturatzen zea dituzun gabezi askotaz ere, bueno, segun nordezun alboan konturarazten dizute gauza askotaz. Nik uste hortan prozesua beratxa izan dela, ez? Oso. Bueno, baina iritsiko zinaten baidere punto batea, igual ja ez dezuten ez da hitzein behar, ez? Olako tapakoitza beretxea. Ez, baina esena dut, igual Ulertzen zeatela, behiratzen zeate eta iritsi zeaten punto horretan. Ez, berak juten da eta gero bueltatzen da eta ez da. Enteatzen zanako aserretu dela ja berandu. Bueno, pertsona batzukin lortzen da, nik adioz alaitzekin ere badut hori. Osea, behitzen hau, minon inkluso telefonoz deituta jasateit, Maider, ez zaude ondo ez? Bere ala eta nik ere berai. Alaitze ondo zauden, bueno, seituan. WhatsApp ez da oso zaila. Ola, loreak ez baitu bidaltzen jazta. Egia da. Joli! Ze Bueno, hori, emotikono erabiltzen Europar duzue, Batasunak zuk loreak, esan zuen, Maider. Emotikonoak erabiltzeko, olako ezkiulertuik Ez egoteko, bai. Zein da zuen emotikonoa? Asentzio, zuk ere esan dezakezu. Nerea da besarkadatxo txikioi, asko guzazit. Hola, besomotxak dozken, besamotza dan besarkada hori. Bai, nik ere erabiltzen dut. Piti. Bai. Zuena, Maider, zureak loreak. Bai, loriak eta bilotzak asko gustatzen zaizkite egia esan. Bai? Nire esan, los cuernos jebian hola, hain digan ezagit, garai jebiten gatakoa da, bai. Zure Eske gitarristei kostatzen zaizue zuen garai jebi atzian, uste. Zatik generalizatzen dezu eta begiratzen diazu batez ere nien ezenan jebia izan nere bizitzan. Gustatzen Ez zaizkit, daukat ezer jebien kontu. gustatzen zaizkit etxarrirun bihotz beltzak, hola, pixkat bihotzak gogortzeko. Igual bai da gehien erabiltzen dutela bihotz beltzaren. Hombre, bihotz beltzak. Inigo, zuen artean ere ja begiradek dena esaten dute. Hombre, ordu asko daramatzagu pantailan bestaldetik Claro, begiratzen. Hilabete dara magu. Gaur 31 saioa, baina baina arte pantailaz bestaldean den dugu, así que... Gaur bigarren eguna. Zeharra, Bai, hemen gabiltza. Eguna bata bestearen ondoan. Bizirauten. Maider, guazen berriro musika girora edo, bueno, letra girora edo. Esango nuke zure letretan badagola zerbait oso jarrera apelatibotik, ez zuzenean norbaiti gauzak esateko, lehenengo bakarkako diskoak zuei zeraman izena, badaude referentzia zehatzak ere zure kantuetan, nori kantatzen dio Maider Zabalegik? Jo, nik uste dut gehien bat bizitzan egunerokotasunean gertatzen zaizkiten edo sentitutzen ditudan, edo sentitu arazten diaten gauzei, pertsonei. Bai, uste letretan oso xinplia naizela. Hau da, zerbait sentitzen dudanean kanporatu berri izaten dut. Eta orduan, plast letretan isladatzen dut. Hor, etxean izugarrizko gatazkak eukitzen ditut letrekin. Pentsa, nere gatazkagia etxean hasten dira. Kantua etxetik atera baino lehen ja, hor ja hasten da, sukaldatzen el txaparron esango gendukena. Eta kantu asko, Maider, etxean geratzen dira. Ze zure aitonei biei esango nuke, kantu bana egin diezu urte hauetan. Bai. Bai, azkenin netzat, hor egon dia, bizipen ezberdin pila bat, bai, hil ondoren, edo hiltzena izanean, edo, nahi horrek barruan sortu didan guztioi, nire askatzeko modu hoxe izan da. Kantuen bidez, eta gero bidegorrira junta korri natu. Jartzengo bidegor, bai. Askotan izan. Horietako kantu bat, da akustikoan eskainiko diguzuen urrena, ez da? Bai. Gero kontatuko diguzuen inguruko anekdota bat, polita da eta, baina joan aurretik aprobetxatu. Ondo entzuten ari zinaten, instrumenturen bat igo, jetxi, ondo izate? Venga, Gorka, zu superrik tismik izan. Naizu gitarra pixka bat igotzea, Gorka. Igual Maiderrek nahi du nera botxak entzia guztiz, ino. Zoazte ba. Zoazte pakian, eta soinu txikia kantua eskainiko digute. Ipatu dugu, aitonak ere Maiderrek izan dituela oso gertutik edo, eta soinu txiki hau, bere aitonak soinu txikia jotzen ziolako, eta hortik, gero Maiderrek zehaztasun gehiago emango dizkigu, baina prez dauzkagu gure set akustikoan, berriro lasai, Zehaztu dezu zehila. Zuzenekoa. Tori errate maio zu zehila, Maiderri. Bekaintxoa. Maiderrek. Euskaraz nola da? Zehigu liarren bekaintxoa esaten dugu, baina... Nik instrumentuetan, gitarretan jartzen dan horri zehila ditzen diot, ez dakit. Hola, zeta polita jarrita, da besterik. Zehilea. Zuzenean,
Elujarren egin dut. Uste nuen Maider eta Gorka aurkeztu behartzen dituela. Aurkezpena imartzen nula. Eta joan egin zait. Ondo, presto dute, Gorka, Maider? Ba, nahi ez zuenean. Zubitoa deitzen da. Gorka, volumena igo alduzu gitarran? Ba, orain berriro hasi mesedez. Tendentzia gesteko eta gero ja ez dut diatzen gila. Eman lasai. Casale Herrero. Hil nahi duzula esaten duzu, nire eskuak gogorre utxiz. Aske sentitu nahi zendukela, preso zauden gorputz hortatik. Gorputz erdia lotan, mugitu ezinean, desesperazioaren mugan. Eta ezina gurtuan, malkoak begitan, elkarriak urresan ezinean. Hil nahi duzula esaten duzu, nire eskuak gogorre utxiz. Aske sentitu nahi zendukela, preso zauden gorputz hortatik. Gorputz erdia lotan, mugitu ezinean, desesperazioaren mugan. Eta ezina gurtuan, malkoak begitan, elkarriak urresan ezinean. Sufrimendua bukatzen denean, egan egiten duzunean, egiten duzunean alaitasun eta pozarekin oroituko zaitut soinu txiki horren doinuan. Jozu. Ema jozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bigarren aukera bat eman diogu Gorka horrari volumena igotzeko, baina ez dakit guztiz igo duzun. Gorka, bai? Ez dakit. Gitarra hori, gain esplikatuko dugu berak egin duen, ze Gorka musikari eta ekoizle izateaz gain lutierra ere bada, eta hori zuria zen, Gorka? Gitarra hori zuria da, ez? Txuen pixkate, oraindik ez zaitu baitzen, bai. Bai, niri da. Bai, ba, ez dakit zerbait... Lutierra, kartak banatzen juna. Eski ikusten! Ikusten zu ez, kontuatzen zeate, ez? Hasi da txistiekin. Pieka! Ale, xokona ez. Ez. Behin holtza batean mago bati esan ziona, zoragarri izan zen. Baina hori saioaren ostean kontatuko dizu. Azkenek esan zian azula, saia esan nahi duzuna repetitu izan, Nik abisatzen dut. Ja, hoxe nintzen pentsatzen zatzula, sabion izan dut. Maider, zuri behin abesti honen inguruan soinu txikiaren itzulpena egintzizun kazetariak, hori ere damutu zen, Eharra izan zen, oi. Gazteizen, ez dut sekulaztuko. Elkarrizketa batea jun eta alako batean botazian. Y esa canción que se refiere al... Ay, nola zan. Pequeño ruido. ¿A pequeño ruido? ¿A qué se refiere, Tani? Pequeño ruido. Zuk harrapatu ere ez? No. Soinu txikia. Soinu txikia es el instrumento diatónico de la triquitilla. Vale. Bai, eta hor bai izan zara momentua, hola. Bai, ez? Bai. Esate maia zu, ez dakit, Madrilen o... Hostia, Gasteizen. Ez, Gasteizen izan zen. Txin. Nundo da kilkerrak. Txin. Gorka horrari horrelako bat ezin zaio utzi. Pasagozun egun oso horrelakoekin. Gehiago ditu. Bai. Oraindik igual besten bat entzungo duzu. Bueno, geldik
Geldi getzarete egon, baina zuei ere beste talde askoi bezala egokitu zaizu ez. Kontzertu asko bertan bera geratzen zirela ikustea, planak berregitea, etorkizunan zalantza pila izatea, ez dakit, nola bizitzen ari zareten, baina itxialdi hasieran lehenengoa dida izan zen, ez dakit, basaurintzen duten kontzertura bertan bera geratu, eta hortik aurrera guztiak, ez? Bai, egia da basaurin geneukan, justu historia hau dena hasi zen, aste hortan, aste azken horretan, akustiko bat, eta bueno, hortikan ja, udarako guztia ere ja dena gelditu da, zeuden... Ezken, kriston inkognita zan, ez? Aber, noiz hasiko zian, ez? Eta oain badirudi hasiko diala, baina, karo, ze kondiziotan. Ja, oain ere ez da oso garbi, ez? Nik gauz batzuk ez ditut ulertzen, ez? Tabernera edozein jun leike, baina gero kontzertu batea, maskariakin eta hola lau eserlekuta eta prestixen petrola jasotzeko trajiakin bezala. Bai, eta ez dakit, arrarua. Bai, badirudi, bueno, nahi sentsazioa matei hor da biltzala pixka batez, esango genuke pixkat, nolapateko tirita bat jarri nahian eta hoi dena, baina, bueno, hor zauria, nik uste oroar kulturan, Euskal Herrian zauri hoi lehenagoztikan hortzegolaia, guzti honek eginduna da, guandikan, areagotu, baina, nik uste azkenean oso nabarmena izan dela ere, ez, albistegitan eta, hor, agertzen zian denak, baina, binen hau nahiko bukaera arte etzan azaldurein, orduan hor ikusten da, benetan kulturari ze garrantzia ematen zaion ere, edo ematen diogun. Naiz eta gero, guztiz aurkakoa den, zertikan, historio honetan ere eraberian oso argi ikusi da, benetan, ez dakitez, bai pertsonengan, aurrengan, sormena, bizitzeko grinoi zer muitzen gaitun denoi, ez? Bai irakurtziak, bai antzestia, musikak, hori da benetan. Itxialdi hau kulturari gabe, ez dakit, igual 3. mundu gerra izango litzak ez. Zireski bai. Ze, egia da, konsumitu degula denetarik, esan dezuna. Alkohol ere. Hori da. Orduan, bueno, tabakoa jetxi inda, Bai. Lehenko gunean irakurre genuen, bai. Nik asfaldi dutzen nuen, osake. Baina, nik egia da, itxialdi hau zentzu hortan, momentu batzutan, aserraldi batetikan ere bizitu dudala, ez? Eta nolapateko boikota iten ere saiatu naizela, hau da, musika bai jarri dut saretan edo indut nik nahi izan dudanean. Baina eskatu diatenean, izan da pixka bat, bai, klaro, orain medioek eta behar gaituzue, eta horregon behar dugu ez da. Orduan, nik adibidez, bai, ETB-ko gauza batzuei, eta ukatu naiz. Ukatu naiz, zentzu horregatik ez, uste dudalako benetan beste balore bat merezi dugula ez. Nik uste hemen gaizki ohituta gaudela, ez? Kalian ohituta gaude kontzertuak doain ikusteko eta bar, eta jende asko nik uste eraman duela streaming bidez ere, esatea, baina, intzazu, eta ofizioa da, honen atzian ensaioak daude, inbertsio bat dago, ez dakize, ordainduko diazu, ez? Ez gaude ohitutan ikusten dut kultura ordaintzea. Hau da, doakoa danean eta, badirudi erresago konsumitzen dugula, baina bestela... Pentsa, orain, ordaina bakarrik ez baimena ere eskatzen ari gara, ze ondartzan jendea pilatu daiteke, terraza bateko, ez dakit, sombrilla baten, otolo baten azpian 50 pertsona ikusitzakezu, Laister hegazkinak hasiko dira, bat abestearen atzetik gura aeroportuetara jendea ekartzen, baina antzoki batean edo plaza batean segurtasun neurriak utzita ere, kulturak abiarazteko arazik karagarria dauzka, eta ez dakit kontzertuen kasuan bereziki, noiz abiatuko den hori, beraz, dirua bakarrik ez, baimen kontuta zari gara. Baimena badugu gintonik hartzeko terrazan elkarrekin, baina ez kontzertu bat ikusteko. Ez dakit horrek non kokatzen gaituen, ez, gizarte bezala, eta uste dut hau... Lehenengoak atzea botatzen, eta azkenekoak itzultzen. Zaurgarriena ez dakit kultura izan den, ze badira beste sektore asko benetan sufritu dutenak eta pairatu dutenak itxialdi hau. Hoien artean, urrun direnak, kartzeletatik ere zenbat aldarrikapen eta zenbat arazo ikusi ditugun, eta hoien atzean ere, senide, ume, eta benetan egoera hau eta egoera hontan sortu den bloke hau bereziki sufritu izan dutenak. Badakantu bat bidean diskorretan, aur motxiladunei izeneko Maider, ez dakit mezua zerbait aldatu den, edo mezua akaso horren gordinagoa ere da den. Nik uste dut azken finean egoera hauek iten dutela benetan gabeziak dauden lekuak geroetan nabarmenago gelditzen diala, eta hau da horietako kasu bat. Azken finean,
gauzaz asko zeudenak aldatzeko edo aldatu beharrak, bueno, gelditu dia hortxen. Zer kontatuko diguzu hirugarren kantu horretan, aur motxiladunei horretan, Maider? Bueno, aur motxiladunek pixka bat, hortaz hitz egiten du azken finean, bueno, bitu egoera hontan hoi ere ukatuta gelditu zaia hainbat eta hainbat familiei, ez? Bueno, astebururo zenbat aurrek egin behar izaten duten, bidai luzeoi, matxe dituzten horiek ikusteko, ez? Eta azken finean, bueno, aurroiei nola markatzen dien, edo nola markatu izan diguten, asteburutan lagunekin egon ordez, horren beste kilometro itia, ez? Azkenean, sistema penitentziarioa eta guzti hau aldatuko balitz, aurroiek ez luteke motxila prestatu beharko horren beste kilometro iteko, baizik izango zen, egun bateko jun etorria, martutenea jun eta etxea etorri. Aldiz aurroiek pentsatu behar dute, inberko ditut 10 orduko bidai bat, motxila prestatu asteburuan pasakot, horrek dakarren pixu guztiarekin. Zenbat egun namatzaten, bisitei gabe? Asko, hiru hilabete oso. Larogeita. Beno, Maider Zabalegi eta Gorka Urra agurtu egingo ditugu. Aur motxiladunei kantuarekin agurtuko dugu gure saio akustikoetako lehen saio fisiko hau, eta guzti iaia gauza bera esaten digu, baina ia holtzetan eta holtza azpi gain hortan berriro topatzen garen, berriro topa egiten dugun elkar. Seguru baietz. Plazer bat izan da, eta ondo. Eta bigarren kafea noiz? Bigarren kafea saio bukatzen danean jarriko dizugu. Lasai, Urra, eutxi gitarra eta hilo volumena behingon. Venga, badoaz, Maider Zabalegi eta Gorka Urra gure set akustikora eta eurekin segituan izango dugu. Aur motxiladunei bidean izeneko 2019ko diska hortako kantuetako bat, eta Maiderrek orentxe azaldu diguna. Ja, haber jartzen dituzten kaskoak ondo, lan ematen ari gara, joan etorri horretan. Baina, kaso, pentsatu beharko dugu elkarrizketa bertatik egitea, edo egokiagoa izango dute da. Ja, igual sofa bat, edo... Gitarrentzako soporte batzuk, bueno, ikusiko. Jungo gea, pixkanaka. Nahi duzuenean, Maider Zabalegi eta Gorka Urra gurekin akustikoan bigarren kafean. Bidean errepideko denbora maigabean aurrean aita zure lastan beroak arintzen du bai distantzionez ama anurrunean ziegaiunean denborak muga bat duenean bion artean malkoz bustitzean etorkizuna marraztean egun grisa bidean errepideko denbora maigabean aurrean aita zure lastan beroak arintzen du bai distantzionez ama zuru zururu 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 zuru zururu
Maider Zabalegi eta Gorka Urran mila esker bioi. Eta bagoaz aurrera! Keep calm and bigarren kafea.